Seigarren bizi martxa antimilitarista burutuko dute asteburu honetan hainbat talde antimilitaristek eta ekologistek. Helburua euskal armagintza eta gastu militarra salatu. Martxan armagintzan ezagunak diren Bizkaiko bi enpresa bisitatuko dituzte, Barakaldoko Prezikast enpresa eta Getxoko Sener. Gaurko agerraldia armagintzak gure industrian duen garrantzia eta erakunde publikoetatik jasotzen duen diru laguntza salatzeko baliatu dute. Senerrek azken urtetan 11 milioi euro jaso ditu Eusko Jaurlaritzatik eta Espainiako gobernutik. Prezikast bestalde batetik Prezikast Gaitek programaren barruan 100.000 eurotik gora jaso ditu Eusko Jaurlaritzatik. Euskal Herrian armagintzan aritzen diren enpresak 100 dira gutxi gora bera. 100 enpresa hauetan 3.000 pertsona inguruk egiten dute lan eta 600 milioi euro fakturatzen dute urtero. Gainera enpresa hauek dituzten irabaziak urtero handiagoak dira. Senerrek azken urtetan beretekinak igo ditu 74 milioitik 80 milioira eta ITP orokorrean, IETP taldea orokorrean pasatu da 51 milioitik 58 milioira. Egoera hau salatzeko martxa apirilaren 6an burutuko da. Bizkaiko Foru Aldundiak Bilbon duen egoitza nagusitik abiatuta, goizeko 11etan. Bilbotik Barakaldora egingo dute txirrindulariek, bertan Prezikast enpresaren jarduera salatuko dute. Hortik Getxora joko dute, armagintzan aritzen den Sener enpresaren jarduera salatzeko.